Urrutiko basoan antxe bizi dira, solas eta jira dira. Harrapatuko zaituztet, bai hori xe! Egiten den azken gauza baldin bada ere! Inork ez du akituko gure erriska, eta lasai bizi gara. Gure janari potxokik harriak jaten, gugauta eguna beste! Potxokiak sorgindu, kezkatu eta izan potxokia. Zegertatzen den ikusteko ordua. Ona boterea ematen didan lepoko sorgindua. Ez dakize egingo nukeen honen boterea alguztidunik gabe. Eta aurpegi ederrau apaintzeko. Eta zugelarruz egindako urrin honek emango ditazken ukitua. Zora garria, hogata ez da zu baino emakume ederra gori. Txora txoratuta naukazu ponxpolin. Zuge madarikatuak, hau da eguraldi aldrebesa. Nire horrazkera itxusituko zait orantxe, zeinek agindu ote du horrelako eurizaparra da. Izeba hogatak ez ditu atsegin onelako txantxak! Kontxo, etzaude ba oso ederra orantxe! Ai, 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 eskerrak hemen inguruan baden lagunduko didan norbait! Ai! Hau tripako mina. Ezin dut sinetzi plakarraue guztiak jan dituenik. Nik bai, eta potxokia dabe hau sehartu beharko du sendatu nahi badu. Okerrago nago orain. Lasai tripontzi zenbait asmatu berri dut. Oian eroso egoteko. Gora gora iduzu? Benago? Ez dago baratzerik. Ez, tripontzi, lur hau ez da egokia gaixo dagoenarentzat. Nik beti esaten dut gaixoa hobeto dagoela bigunean gogorrean baino. Gainera... Ez dago nik uste bezain gaixorik. Hori da, zuetan lasaietanik burkoa astinduko dizut. Hobeto zaude orain? Bai, burua indaujat nahasturik urdaila zaznadin lortu duzu. Garrata dut, Dam-di-dam-di-dam, dam-di-dam-di-dam-di-dam. Tripantzitxori eraman behar dizkiot loritxo hauek. Bai, polita, nori naute da. Juhu, juhu, nor galdu du lepoko hau. Juhu, juhu. Ikustagon, ea nola daukadan.
lepokoa galdu dut. Eta norbait egian txinu. Oh, ene ba! Oh, nire almen guztien iturria da lepoko hori. Oh, almen guztia galdu baino lehen aurkitu behar dut. Oh, bizkorri bil nadin. Oh, norbait bizi da hor nire salbazioa izan daiteke. Isilik, Azrael. Isiltasun osoa behar dut esperimentu honetarako. Madarikatua, tira, non indoan? Abai, erriski, raska barrabaska, betorrona, bizkor. Oh! Arratxaleon jauna, ara lepoko bat galdu dut hemen inguruan, ikusi alduzu? Oh, ez du diru baliorik, baina amonazenako paritu zidan da horregatik du balio handia. Oh, nola izango naz jeinu alde guztietatik eragozten banaute? Oh! Ez didazu bukatzen utzi. Zu izan altzara, nola, nola! Nola, onela! Oh! Ene ba, lepokori gabe almenak ahultzen hasi zaizkit. Oh! Oh, harrapatuta naukazu. Hortaz nire lepoko aurkitzen laguntzeko prestaltzaude. Bai, bai eta bai. Ederki, harreman estu baten hasiera izan daiteke hau. Ez, ez eta ez. Hauxe buru gabekeria. Orduak daramatzagu bila eta ez dugu aurkitu. Beharraina saiatzen etxarelako gargesmel. Gargesmel ez, gargamel. Bosta xola. Ara, hortxe erori naizta. Ea hor dagoen lepokoa. Oh, ez dago baina oinaz txikiak daude. Oinaz txikiak? Potxoki oinatzak? Potxokiek aurkitu dute zure lepokoa. Eramanazazu haiengana. Oh, baldintza baten truke. Potxoki erriska topatzen dugunean, zuk zeure lepoko hartu eta nik potxokiak hartuko ditut. Zergatik, horren besteko balioa aldute ba? Zer, tira, maitasun balioa besterik ez noski. Ados? Ados. Tam-ti-tam-ti-tam-ti-tam, tam-ti-tam-ti-tam-ti-tam. Lotantago, berdin dio hemen utziko dizkiat. Tipot ziren gela goitik beraino lorez diosite egotea nahi dut. Begira, potxokina, hauxe oparituko dio tripontziri bere gela apaintzeko. Eta zerta? Nero ni, lastima da handiago ez izatea. Tripontzi gaixoa, oetik jaiki eta biolina bezainala egotea nahi nuke. Lagundu! Lagundu! Potxoki aita! Lagundu! Oh, bide honetik goaz gargesmel! Gargamel dut izena! Gargamel! Bosta xola! Oh, gertu gaudela uste dut! Bai, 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 bai! Horrelakorik berriro! Eta ze egin behar dugu orain, arrastua galdu dugu erabat! Eskerrak! Bidea berreskuratu dugu azkenik! Esan, potxoki aita, zer egin behar dut? Egizu zerbait, potxoki aita, tripontzi biolin bihurtzeaz gain, oso jole txarra baita. Ien nuen sekula honelako gaixotasunik ikusi, ez du zenda bide erraza izango. Gai,
Kaixo, Siriko, ikusi alduzu zelepoko dudan. Ikusi zuk lehenengo nire oparitxo hau. Ez ustekoa! Ah, Siriko, zuk handitu eta gauzak serio hartzea nahi nuke. Kezkatu altzarete inoiz bizitzaren muñaz. Esan, bakarrik algaude potxokiak unibertsoan. Zukera ikusten alduzu potxoki erraldoi bat. Jakintxu, hor konpontxantxetan aritu nahi baduzu, baina ez ni zirikatu. Begira ze aurkitu dudan, Marmartin. Gorroto ditut aurkikuntzak. Baina begira zazu ez alda polita. Gorroto ditu gauza politak. No, Marmarti, zu alaiago izatea nahi nuke. Gora bihotzak! Zoriontsu altzarete denok! Etzazue egia bazertu, potxokiok! Ez izan iruzurtiak arren! Siriko, nahi alduzu nirekin potxoki jolaztu? Ez! Egun ederra dugu gaur ezta! Gora bihotzak! Haupa! Baiazoan irudizu, Marmarti! Gokoa behar da etengabe barrez aritzeko! Potxoki aita! Potxokiok, gaixotasun kutsakor baten aurrean gaude. Gu guztion nortasuna alda dezakeela uste dut. Giza polizik! Arriskuan gaude denok eta gaixotasuna zerk sortzen duen jakin arte ezin aurkitu sendabiderik zoritxarrez. Deabruak, badakit hemen nonbait daudela. Badakizu zugan zer dudan atxegin gargesmel? Zer? Ezer txuere ez! Baina zer! Emakume derra zaren! Sorgin zarrarako azu baiatxoa. Lortu dudala uste dut potxokiak. Hauxe bai festagiro aparta, haupa, gora bihotzak! Magia beltza dugu irten bide bakarra. Baina zoriontsua garata. Zeu izango zara, etengabe ziria sartzen Marmarti irribarretxu hau, gorroto duten zutea. Gurutzatu zuen potxokiatzak. Opa, opa! Alferrik nire usteak ustel. Hau zori gaitza, eta enbapatekoa izan da dena. Tontxo, nik lepoko hau aurkitutakoan hasi da guztia. Behar bada loturarik egon liteke. Desagerraraz dezadan, zori gaitzeko lepokoa izan liteketa. Galduta gaude berriro, ez da gargesmel? Ez horixe. Hemen hasi gara, gero hemen geunden, eta ona iritsi gara, eta orain... Orain zer? Galduta gaude! Eta ezin aldiogu inori galdetu, potxokien lagunen batiagia... Ez! Deabrutxoien lagun bakarrak, tximeletak, untxiak eta horrelako... Ideia zoragarri bat otu zait orantxe! Zu joan zaitez, neu bakarrik moldatuko naiz eta mil esker! No, eta gure tratua zer! Alde, alasagu bihurtuko zaituzten! Eta orain nire azken maltzurkeria egiteko nahiko almen izatea espero dut. Agur lepoko politori. Zergatik ni, Azrael? Munduan hainbeste izaki maltzurregonik zergatik naiz beti ni zori gaiztokoena. Ogataren lepokoa! Nire gana etorri da! Dam-di-dam-di-dam-di-dam. Arren, bizkor norbaitek salbatzen espan hau hemen txentzungo da nire azken korroka. Oh, hitz egiten duen igela. Nien aiz igela, printzesa zoragarria baizik, tira egia esan. Nintzen, ahai. Sorgintzar batek sorgindu baininduen eta potxoki bihot zabal baten musuak bakarrik salbanazake. Lastima, gustura lagunduko nizukenik, baina ni potxokina naiz. Zaude, jarraizei da
didazu, potxoki asko dagoen lekura noan. Oh, bai potxokina zintzoa. Laster damutuko zaizu pospolina. Gaixotasunak sendabidea izango duela ziur nago, baina gogor lan egin behar dut bilatzeko, berazena zala inorka zergatik eragotzi haitu. Kaixo, potxokiak, ona zuen aurrean printzesa bat. Nik Espainiak zaindu behar ditut turuta jotzeko. Baina jakintxu garuna erabiltzen duen, ez hortxe dakizu. Zaude, Espainiak garunak esaten ditan adierazteko behar ditut nik eta... Aitzakiarik ez, emaiozu musu. Gora bihotzak festa garaia duguta. Ene, hause bai igelpuzka, ez zintudan inguru hauetan inoiz ikusin hortzara. Ba, emaiozu musu bat eta ikusiko duzu, printzesa zora garri bihurtuko da igela. Ene, zaren zainago, ba. Zatozona, printzesa. Atsegin handiz, potxokia. Horain geure mende izango diagu sorgintzar hori ere. Gurari bat adirazi beharko banu, zilarrezko platerean bildutako potxoki bazkaria eskatuko nuke. Zer da hau? Gargamel! Sinestezina! Sinestezina! Nire ametsa egia bihurtu da azkenik. Ez izan lotxatia musukan azazu. Joan egin dira, izugarria da hau. Potxoki musu bat behar dut bestela igelitxuran geratuko naiz betiko. Lagundu Gargamel! Dan-da-dan-da-dam! Eta orain, nire bizitzako erabakiri garrantzitsuenaren ordua. Ze egingo dut zuekin? Ikustagun, potxoki zopa agian, potxoki tarta, entzuka da potxoki berua, edo denak ondo xeatu eta potxoki talo goxoa egin dezaket! Bai, tripontzi! Barkatu. Potxokiok giltza hori lortu beharra dugu ies egiteko. Lehenik, mataza horretako harimuturra behar genuke. Baina jai dugu arra elbegira badu. Behar bada honako hause egingo baginu entzunek duz. Waka waka! Waka waka! Waka waka! Horain nigo nazazue. Erne ziriko, badoata! Lotxioza! Iuhu, Gargamel! Ni naiz zure laguna hogata! Hobeto pentsatu dut eta elkarrekin ari gaitezkela uste dut maitea! Beranduegi, potxokia garrapatu baititut eta zure lepokoa ere bai! Bizkor potxokiok musukan azazue! Eta kanpoan geratu hankamotz izan nahi espaduzu. Orain, talo goxoa egin behar diagu, ez da, Azrael? Bizkoren dartxu, ez du denbora askorik. Nire afari bihurtuko zaituzte, txikiok. Hortxe, hau da goxe basatia. Ez dakite mendik harrapatuko te dudan saiatuko gor. Lortu dut, lortu dut! Ederki lan bikaina indartxu. Bizko ibili mesedez! Txegi deno! Itxaron potxokio, ketzaitez de joan ni musukatu gabe! Ze
zer, iesi doaz beharru madarikatu hoiek! Begira, iesi doaz potxokiak! Eta zer, nik ez ditute zertarako behar potxoki txiki horiek, baina potxokina bai. Lagundu! Nire neskamea izango zara, txikia zara, baina etxeko lanak egiteko aproposa. Lan bikoitza egin beharko duzu edo irukoitza edo auskalo. Ezin dugu potxokina hemen utzi. Ez dut zurekin joan nahi. Ez duzu ba beste aukerari. Bai hori, xe badut. Erabil dezagun gure aldele pokoaren boterea! Bai, bai, bai! Ez! Akabo betiko lepoko honen almenak, arazoak besterik ez baita kartza! Zendatu gara! Bai, gorrotu dut alaitasuna! Zoroak, baldakizu ez egin duzuen lepokoa deusestuta gero nero nire bai! Itzultzaitezte potxoki madarikatuak! Putza! Iaia nire naute! Beste zorginkeria bat! Eta hor gehiago! Itzaitezte kezkatu, lagun zarrak ditut igela hauek! Haula, zaitasuna! Etxera eraman nahi gaituzte gainean! Ideia da, bai hauna! Prez lagunok, potxoki erriskara! Potxoki erriskara!